Bai, egun on guztioi eta eskerrik asko presidente anderea. Gaur Arabako batzar nagusi hauetan, gure herriaren, Euskal Herriaren egoera politikoa hitz egin nahi dugu. EAEren estatus politikoaren eztabaida berriro ere zabaldu den honetan, Arabako batzar nagusiek funtsezko gai honi buruzko posizionamendua hartzea ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da Arabarron ordezkaritzan osatzen dugun ganbara honen ahotsa entzuna izatea. EH Bilduren ustez, gai honetan beharrezkoa da akordio zabalak lortzea. Eta gure ustez, ganbara honetan ere, baldintza nahikoak daude akordio sendo bat lortzeko EAEren estatus politikoaren gainerako euskal lurraldeekin izan beharreko harremanen eta erabakitzeko eskubidearen inguruan. Gaurko ekimena, testuinguru zabalago batean kokatu behar dugu. Gogoratu behar dugu 2024ko Apirilaren 21ko Euskal Legebiltzarreroko hauteskundek mandatu demokratiko argi bat ezarri zutela, alor nazionalari erreparatzen badiogu. Gehiengo argi bat irudikatu da Gasteizko Parlamentuan zeinetan ordezkarien ia 3 laurdena abertzalea da. Kopuru hori are zabalegoa da, erabakitzeko eskubidari erreparatzen badiogu. Orain da momentua gehiengo horiek aktibatzeko eta martxan jartzeko, gutxiengoen nahiak entzun eta integratuz bai, baina betorako inolako gaitasunik eskaini gabe. Beste aldetik, Espainian estatuan irekita daukagun aukera leiho baliatu behar dugu. Indarra egin behar dugu euskal lurraldeetan estatuaren plurinazionaltasunetaz hitz egin dadin eta orain arte itxita egon diren ateak irekitzen hasteko. Horretaz gain, estatus berria lehentasuna da gaur Euskal Herrian. Marko autonomikoaren agorpena nabaria bai da eta jauzi politiko bat emateko ordua heldu da. Euskal Herria Bilduren ustez nazio bat gara, erabakitzeko eskubidea izan behar dugu eta gure herrian badago gehiengo sozial, politiko eta instituzional zabala hori babesteko. Euskal Herria Bildurentzat lehentasun bada hemen eta eragiten digun guztiaren inguruan erabakitzea. Prozesu demokratikoa bururaino eraman nahi dugu, ditugun baldintza objektibo eta subjektiboak askoz egokiagoak direlako jendearen bizi kalitatea hobetzeko. Hemen erabaki nahi dugu eta guztiaren inguruan erabaki nahi dugu. Batzuk diote nahikoa autonomia dugula, baina erabaki ahal dugun guztia beti dago estatuko markoaren menpe. Aktualitate handia izan duten 5 adibide besterik ez ditut emango. Etxebizitza politikan ezin izan ditugu prezioak mugatu Madrilen legea onartu arte. Ezin dugu gure hezkuntza kurrikuluma zehaztu, ez eta ebaluatzeko moduak ere ez. Ezin dugu osasun sistema integrala eraiki erabaki zenbat adibidez plaza behar ditugun. Ezin ditugu hizkuntza politikak erabaki eta horregatik euskara eta euskal hiztunen komunitatea larrialdi linguistikoan gaude. Edota ezin dugu zerga guztien inguruan erabaki. Pero además de estar cercenada nuestra capacidad de decisión, necesitamos dar un paso cualitativo. Necesitamos soberanía porque es la reafirmación de la democracia. Necesitamos soberanía para poder implementar políticas públicas que respondan a nuestras necesidades. Necesitamos soberanía plena para, por ejemplo, poder establecer un SMI acorde a nuestra realidad sociolaboral. Necesitamos soberanía plena para decidir sobre el sistema energético que necesitamos. Necesitamos soberanía plena para decidir las políticas lingüísticas sin ataques judiciales. Necesitamos soberanía plena para poder influir en Europa sobre las políticas que influyen directamente sobre el primer sector de nuestro país. Necesitamos soberanía plena para poder conseguir que el cuidado sea un derecho subjetivo. En definitiva, necesitamos soberanía para dar rienda suelta a todo el potencial que tenemos como pueblo. Hori guztia eta askoz gehiago hemen eztabaidatu eta hemen erabaki nahi dugu herri gisa. Euskal Herriaren erabakitzeko eskubidea funtsezko gaia da euskal politikan eta euskal gizartean. Guretzat, burujabetza Euskal Herrian datza eta beraz Euskal Herrian bizi eta lan egiten dugunok gure etorkizun politikoa modu demokratikoan erabaki ahal izatea zilegi dela uste dugu. Nik eta argi eta garbi defendatzen dut herri honen independentzia. Proiektu politiko zilegia da gurea. Ulertzen eta onartzen dugu beste batzuek Euskal Herriaren dependentzia defendatzen dutela. Proiektu politiko zilegia ere hori bada ere, noski. Proiektu
Gauzak horrela ez dago eztabaida sanoago eta beharrezkoagorik herriari hitza ematea baino. Ez dago eztabaida sanoago eta beharrezkoagorik erabakitzeko eskubidea gauzatzea baino. Ez dago eztabaida sanoago eta beharrezkoagorik autodeterminazio eskubidea egikaritzea baino. Gu prest gaude, ariketa demokratiko horretatik ateratzen den emaitza onartzeko. Galdera da, ea zuek prest zaudete hori ere egiteko. Proiektu hori defendatzen dugulako ekarri dugu gaur ekimen hau etxe honetara. Pentsatzen dugulako Euskal Herria 7 lurraldez osatuko nazioa dela. Pentsatzen dugulako Euskal Herriak autogobernu osorako eskubidea duela. Pentsatzen dugulako Euskal Herria nazio gisa errespetatua izateko eskubidea duela. Eta pentsatzen dugulako Euskal Herriak bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko eskubidea duela. Gure ustez, une historiko baten gaude, eta oso garrantzitsua da herriaren borondatea modu eraginkorrean islatuko duen estatus politiko berri baterantz aurrera egitea. Bide horretan, instituzio guztietan, adierazitako gehiengoak nabarmendu egin behar dira, ez inor baztertzeko, baizik eta eztabaidaren abiapuntua finkatzeko. Momentu honetan ez da nahikoa Gernikako estatutua osatzen amaitzea. Izan ere, 3 lurralde hauek, estatuarekin duten harreman juridiko politikoa aldatzen ez bada, autogobernua erabilezina izango da eta estrategikoki baldintzatuta egongo da. El tiempo avanza, no podemos perder más años y además tenemos la opción, pero es que también tenemos la oportunidad de llegar a una fase resolutiva en esta legislatura. Es necesario reactivar el debate sobre la plurinacional del Estado español y para eso es necesario antes llegar a acuerdos y abordar un debate en torno al estatus y al derecho a decidir aquí en nuestro país. El Estatuto de Autonomía ha caducado tras más de 40 años de incumplimientos y aunque las competencias es verdad que siguen llegando, lo hacen a medias. Nosotras no renunciamos a conseguirlas todas, pero desde luego creemos que hay que dar un salto cualitativo. Los pasos a seguir se deben dar de abajo hacia arriba, se deben dar aquí, en el territorio, en Araba, en el país, llegando a acuerdos democráticos entre nosotros y trasladándolos al Estado. El contexto y el marco entendemos que es favorable, es el momento. Estamos comprometidas con la soberanía de este país, así que quedarnos quieto a día de hoy creemos que no es una opción. Es el momento de generar nuevas oportunidades, de generar nuevas condiciones con la mayoría social, con la sociedad vasca y es el momento de articular mayorías populares y mayorías democráticas. No nos conformamos, lo he dicho, somos un país, necesitamos soberanía para poder decidir aquí, desde el respeto al resto y desde la empatía, pero desde luego con la ilusión y con la esperanza de conseguir ser el país que nosotras desde Euskal Herria Bildu soñamos. Así que es por eso que hemos buscado llegar a un acuerdo que represente a la mayoría de esta Cámara, por lo tanto a la mayoría de la sociedad alavesa que nos ha votado y que lo traslademos ahí donde se nos tenga que oír. Gure herriak jarraitzen du murgilduta menpekotasunetik burujabetzarako bide luze honetan, baina marko berri bat irekitzen badugu utopia gero eta hurbilago egongo da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, López de Arroyabe anderea.